Atxaldeon, eta eskerrik asko gaur gerturatzeagatiken, salontzeo nontan ingo deun saio honta. Urtetik urtea saio hau geota erragoa izaten nahi da, eta batipat zuengatik izaten da, osea, benetan eskerrik asko plaza hau itxuratzeagatik eta betetzeagatik. Eta beno, gehiagik luzatu gabe, pixka behan du gabiltzela kontuan eukita, gaurko protagonistak aurkezten hasiko naiz. Zuen ezkerretik hasita, Alaia Martin, Aitor Mendiluze, Andoni Egaña, Nerea Elustondo, Oiana Igoran, eta Joanes Ilarregi. Bueno, bertxo entzuteko gogoz egon zeate, beraz altxa seiok eta agur bana kantatu mesez, eta horrekin hasiko gea. Kaixo entzule maite, ze ongi zabiltzan, jaitako ordutegi gabeko bizitzan, babestuaz rokean edo trikitixan, guk ere nahi genuke karparen gerizan, festarako motibo bat gehiago izan, festarako motibo bat gehiago izan. Udara daramago aldetik aldera, urteko jaialdia aurkitze aldera, berastegin tokatu dakiguke bera, lortu ez dakit baina saiatuko gera. Ustez bidaia laburra gendun, gertatu da potentea, odola neukan irakiten da, hilea tentea, hospital gizan amabosta, dago baipasez betea, baina gauza bat esango dizut, ai berastegi maitea, behin iritsita errexena da, saio on bat egitea. Apa behastei karpape hontan, etzaigu falta ezertxo, esaten dute parrilan erre, zutela behin San Lorenzo. Taurtengo uda joan zaigunez, hain arraro hain perbertxo, San Lontzon gisa gure baikatoz, ona beroaren preso, ea giroa pixkat freskatu, dezakegun bertsoz bertso. Arratsaldeon, ai San Lorentzon, egunari nola badagokion, zure famili bazkaritatik, enpatxatuta zatoz badakit, ez izan izu, ze saio honek bixi ez pixu, berriz gozea piztuko dizu.
Atxalde hon behasti erdita ertzeko, berriz kantura gatoz gogotsu trantzeko, gaur ondoko herrira nator kantatzeko, ea baguk kantatuz tazuk oroitzeko, zerbait utz dezakegun aulki bakoitzeko. Eskerrik asko agurrengatik, baina bai altxa seioko berriz. Bueno, gai bajarriko dizuet bi buelta egiteko. Azken aldi honetan prezioak gora eta gora dijoazte. Eta soldatak ez die igotzen, eros ahalmena galduz, eta horre dakarkin guztiekin. Eta jakin nahi dut, zuek, aurreneko bueltan kantatzen nahi nuke, zuek zertan aurreztu dezuen, edo zertan ez dezuen inbertitu, eta bigarren bueltan zer izangoan azkenekoa ahorratzen hasiko zetera. Ulertu duzue? Bueno, beak pixkat nastu die, orduan igual zueke bai. Ikusi ez denez, azkeneko bolada luze baten soldatak ez die igotzen, baino prezio gora eta gora dijoaz, eta eros ahalmena galtzen dugu, leku batzutan ahorratu beharra da noski. Aurreneko bueltan nahi kantatzea bakoitzak zertan aurreztu dun, edo zertan ez duen inbertitu, eta bigarren bueltan zer izango dan, eroste utziko dion azkena, edo inbertitzen utziko dion azkena. Zertan ez duen gastatzei utziko behintzat. Inflazioa puztu ta puztu doala bada denbora, eta ez dakit noiz itzuliko ote den berriz lengora. Ez dut erosten arropa asko, afaltzeko ez kanpora. Eros almena bera doata, kontsumitu naia gora. Ni kamiseta berria daukat, gorputzez ez nago plako. Beti badaukat hogeikoren bat azken liburutarako. Baina izerditan aurrezten deta hartan aurreztu beharko. Asko kostatzen delako, baina gutxi ordaintzen dalako. Nik joateko izaten nuen, maginat zailtasun mota, ura zan nere aldapa eta ura zan nere golgota. Amonagatik nimezetara, maiz deseioaren kontra, baina hiltzan da mezetan ez dut ordutik txamponik bota. Beinolan ere egin bainuen kauboizar haien moda. Nik Malboroa erretzen nuen, ta bi paketetik gora. Ta orain baten nikotinaipe, daramat nahiko denbora. Zenbat aurreztu dudan ez dakit, baina asko izango da. Aztu Turkia edo
Ez det erretzen ezin det edan etxe bueltara narama. Egin ez dedan bidaia eta ez daukadan karabana. Gastatu baino hirukoitza da beti aurrezten dedana. Azken aldian prezioak gora, sakela ez dago beteta. Kuotak ere kobratzen dira askotan hilabeteka. Kiroldegian 21 euro, iritsi oizen tarteka. Desapuntatu berrianago, enintzen joaten eta. Gimnasioa utzi nunik de, ez alkolta ez tabako, eta mugikol berria ere, hobe beste baterako. Ala ta guztiz 9 eurotxo, hartu ohi ditut aintzako. 6 euro filme bat ikusteko, 3 palomitentzako. Gastuak entzen hasi ezkero, zein lirateken azkenak. Nere iritziz janedanean ezin bai izan zekenak. Gure etxean arrisku badu oskailuaren etenak. Biseme dauzkat janik ezean ni jango ninduketenak. Gaztetan tabakoakin galdu nun askatasuna, baina goizero bisitatzen dut sukaldea eta komuna. Kafe beltza eta tabakoa da nere bikote kutuna. Askatasuna galduagatik libratzen laguntzen duna. Itxasertzean bizitzean amesten nuen bizitzan. Eta argatik oinurte batzuk Donostira joan nintzan. Soldata erdia alokairuan uzten det tontoen gisan. Baina beratzen eran bizi naiz langile hutsa izan. Baratzakoak mantentzen dizkit elikagaien nibelak, ta herri mugitu behar iragarririk kartelak. Derrigorrean segiko degu naiz gora egin dieselak, ta garestitzen segita ere aurten derrigor pardela. Bizioren bat aipatzekotan hautatzen ez da erraza. Etxetik kanpo afaltzea da
nere ustetan demasa. Astean lautan edo joaten naiz, ematen baitit arnasa. Hobe kanpoan gozatu eta etxean gozea pasa. Alaia eta Andoni, torri mesez. Alaiak esan berri du zinea juteala, orduan parez pare atorkit gai hau jartzeko. Jakingo dezu zerbait, lasai. Zuek seguru nago badakizuela Barbie pelikula indutela, azkeneko asteetan ikusienetakoa da, eta oso iritzi kontrakarrik dauzke. Batzuk alde daude, beste batzuk kritikatze dute gor, bueno. Zue bioke etzen duten galdu nahi. Andoni, animatu ez da joan nahi zire, Alaiare bai. Ikusi ez dute elkarrekin, oantxea izatea ateatzen eta iritzikin zuek etzeate ados jartzen. Barbie pelikula indute oantxe, ikusienetakoa da, mundu mailan oantxe takilerona da, eta oso iritzi kontrajarri daude. Behaiek animatu die, ea ze iritzikin atea dien behaiek. Barmi filmea arrox ikusi, eta geratu pultsua, garai batean bizi zanuen, takoi altuon luxua. Orain ez dakit pelikulari, zartakoa edo muxua. Satira bat da, satira bat bai, tagian arriskutsua. Ordu terdian zenbat aspertu, ezin ziteken kalkula, azkeneraino, eskertzeraino, aurrekoaren ez dula. Satira hitza aipatu dezu, Alaia behon deizula. Engaina bobos utsalak dira, panpina eta pelikula. Barbie bakarrik ez da bibular, gerri fin bat ta bizango. Ze zapalkuntza, ze begirada, ez ote zuen jasango. Ergela izan liteke ona, egin izana guk txango. Norbait aldundu bada ordea, ez da alperrik izango. Aldundu ustez, auldundu ere, egin liteke zeharka. 58 Ameriketan inventatu zuten marka. Haien Barbie bakarra zera, gora Barbie, Barbie aupa.
nik baino 3 urte gehiago, eta ximurrik ez dauka. Emakumetan aldatzen baita zimurraren perspektiba, estaltzen dira gorputz zartuak eta orbanetan lixiba. Ideia berez, ideia ona da, baina helburua tira. Filmeaz geroztik salmenta denak, bikoiztu egin baitira. Ta horrexekin suma liteke marketingaren distira, nik ote dakit zenbait milioi bildu dituzten guztira. Emakume bat eredu hartzeko ximurrak nahiago tira. Ordu terdi bat pasako nuke pasionariai begira. Eredu hori ez dut txalotzen, ta bat gatoz atakean, alere beti dago andre bat, kritika eskaparatean. Dena ez da itxura, dena azala ta geratzea atean. Pasionaria bat egon liteke, barbiren gorputz batean. Baita perla bat egon liteke, ez ostranta bai alfalfan, baina edo zer kontatzen dugu, entendimentuan faltan. Lehen gure amak esaten zuna, etxeatariko aldapan, ez diate zer ulertu baina fotografiona zeukan. Bueno, oain Aitor etorri. Aitor bakarka jarrikoet. Bestek itxengo dute beste pixkat eta xeratik bueno, fuerte xamar. Aitor, gaztetan kotxekin zu da zure launek azkar xamar ibiltzen zineten. Zu bereziki oso kotxe zalea eta velozidade zalea izan zea beti. Oain berdin dabilela ikuste duzu zure biloba, eta ez duzu berdin ikusten. Aitor eta bere laune gaztetan oso kotxe zalek eta abiadura zalek zien, nahiko azkar ibiltzen zienak, eta bea bereziki autozalea eta velozidade zalea izan da, baina oain bere biloba ikusten du hola dabilela, eta beste begi batzukin ikusten du. Begira Julen nagusi zera,
kurba eta aldapako, zein azkarrago, zein urrunago, denen gainetik galako. Ausardia ez itxutasuna, igualetzaizu faltako, baina aholku bat det zuretzat, ta ezin det utzi biharko, gaur hemen esan beharko, gaur hemen esan beharko. Ikasi zazu gehiago neurtzen, tamainan ibiltzen bapo, ta esaten dizut bestea zer den, ondo badakidalako. Ta esaten dizut bestea zer den, ondo badakidalako. Parkinera joan, ta ze aukera, haze automobil parke, haien jabeak ze buru falta, ze presarako aldarte. Nunbait gehiago sentitu nahian, abiadura bitarte, inor zai ez da alere beti, presa soinean dakarte, bihurtu da zuen parte, bihurtu da zuen parte. Neurria eta kontzientzia beti uzten da aparte, inorietzaio ezer gertatzen, behin gertatzen zaion arte. Inorietzaio ezer gertatzen, behin gertatzen zaion arte. Ondo dakizu beti kezkatan, daudela aita ta ama, ta bai badakit gazte garaian, odol beroa neukana. Baina ikasten joaten zerata, hori denez iragana. Eskatzen dizut joan mantsoago, errepideetan barna, horixe da nahi dedana. Horixe da nahi dedana. Etzaidazula mesedez eman zulurperatzeko lana. Nahiago nuke zu izatea agur esango didana. Nahiago nuke zu izatea agur esango didana. Gordin eta garbi,
Aitorrek beti bezala. Nerea eta Oiana, torri mesedez. Aurtengo udan zuek biok herriz aldatzea erabaki zenuten, zuen umek ikastolan bizizun egoeragatik. Gaur dezute lehenengo egune herri berrin, eta kezkatuta zadete eta ez dituzute lehengo pauso berdinek eman nahi. Aurtengo udan herriz aldatzea erabaki dute Oianak eta Nereak, behaien umek ikastolan edo eskolan zeuken egoeragatik. Gaur dute lehenengo egune herri berrin eta nahiko urduri daude ez luketelako berriz egoera berdinetiken pasa nahi edo hasi nahi. Irripar egin diot bi masailak gogor, lasaitasun itxura alperrik daukat hor, berdin du izatea umileta jator, kurtsoari ezingo diot ekin baikor, lehengo herriko zauria gurekin badator, lehengo herriko zauria gurekin badator. Baina zauria sartzen bazaigu barrura, zornatu egiten da ta gaizto itxura, hartzen duen ez badut nigan mila duda, gure aurra tratatzeko arraro modura, zenbaterainokoa da gubion ardura. Gutxi behar izan zen giroa belzteko, enaiz kapaz kuadrilla normala mesteko, naiz animatu bera denei aurkezteko, gogoa daukat nere ondoan eusteko, ta ezin dut babestu bera babesteko, babesteari utzi behar babesteko. Ikasketetan beti dugu oso fina, patinetea berak du beti haundina, goitik bera markako jantziz imagina, gainera oro jakile bastante gordina, agian guk egiten dugu desberdina, agian guk egiten dugu desberdina. Agian babestu nahi eta beraz ito, ez aldugu hobetzen
hasiko, ez alda lagun arte on baten hasiko, ez aldu normaltasun bat irabaziko, baina ez da sekula zerotik hasiko, baina ez da sekula zerotik hasiko. Baina aurrak gu baino malguago dira, eta moldatzen dira besten irudira. Bere historia hemen berriro hasi da, tarairuz palau ume bere alderdira, uz dezagun eurekin tagoazen mendira.